Maider Domingo, bera gizarte langilea da, eta elako Gipuzkoako ekintza sozialeko arduraduna. Eta Mai Isasi, berdintasun teknikaria, eta Labeko idazkari feminista. Zuena daitza. Bai, bale. Lehenengoa ere mila esker gonbidapenagatik, naiz eta horrela azken orduan eta izan, eta eskerrik asko ere aurretik egindako ekarpenei, inspiragarriak ere zaizkigula. Nik pixka bat, azteko hori bion artean banatu dugu denbora, orduan soldata arrakalaren inguruan hitz egiten hasterako orduan, sexu generoaren araberako soldata arrakala, lehenengo kontua hori, sistema kapitalista cis-heteropatriarkal, kolonialista honek sortzen duen eta beharrezkoa daukan zerbait bezala, kontzeptualizatzen dugula eta horrela ulertu behar dugula, eta beraz, ez dela, ez kasualidadea, ez kopuru baten inguruan bakarrik edo enpleguaren ezaugarriekin zerikusirik daukan zerbait, eta ez dela ere zerbait naturala ere. Grafiko honetan ikusten dugu, nola, sexu generoaren araberako soldatarrakala ari garenean gauza jakina den zerbait, batez besteko soldataren grafikoa hartzen baldin badugu, ikusten dugu nola, kasu honetan gizonako katzen diren apur bat gorago eta emakumeak, nabarmenki, berago, urtean, 6.500 piko euro gutxiago kobratuta. Baina batez ere, esan nahi duguna da, ez dela hau bakarrik. Honekin batera esan nahi dugu, hori, soldatarrakalaren bataz besteko datu orokorretatik haratago, oinarritzen dela sexuaren araberako lan banaketa batean, eta horrek eragiten eta berproduzitzen duela. Bigarren kontua ere, ez dela, beste arrakala batzuk ere gurutzatzen direnean areagotu egiten den ere arrakala bat dela, igual arrakalak pluralean ere hitz egin behar dugula, eta jatorri adinaren arrakala ezberdinekin ere gurutzatzen denean, egoera berriak sortzen direla, eta arrakalak nolabait areagotu ere egiten direla. Eta hori, ez dela soldata kontu bat bakarrik. Zenbakiei begiratzeaz gain, hitz egiten ari garela diskriminazio zuzenaz, hitz egiten ari garela, lanpostuen valorazio androzentrikoez, hitz egiten ari garela segregazio horizontal eta vertikalaz, edo zaintza lanak emakumeei inposatzeaz eta lan merkatutik kanpo usteaz eta bar. Eta guzti honekin, pixka bat, esan nahi, edo borobildu nahi genuena zen, soldata arrakalaren kontzeptua gaur-gaurkoz balio digun termino bat izanagatik ere, kontu zibili behar garela, nolabait, badelako termino bat, feminismo liberalak eta instituzioek ere bai, nolabait, asimilatzen ari direna, eta, guk ez dugula terminoa, patronalak eta instituzioek erabiltzen duten modu berean erabili nahi. Orduan, nola nahi dugun erabili, pixkat, ideia batzuk botatzeko hori, lehenengoa azpimarratzea, arrakala bat baino gehiago dela, eta badela, merkatu eta sistema osoa antolatzeko modua, sexuaren araberako lan banaketa batean, oinarritzen dena, sexu generoaren arabera, lan batzuk edo beste batzuk esleitzen zaizkigu, eta nork egiten dituenaren arabera ezberdin baloratzen dira, hau da, sistemak, genero kategoriak sortzen ditu, eta esleitzen dizkigu, posizio, rol eta lan konkretu batzuk, eta nolabait, egiten duena da, dikotomia hauek ere bai naturalizatzen saiatu, eta
pizkat ere kuestionatzea edo gaur-gaurko onarpen sozial handia daukan ere bai, ez? Zerbait dela soldata arrakala, ez? Kuantifikatzen baldin bada ere, hau problematizatu behar dugula eta oso zoroa dela, ez? Nola iritsi garen pentsatzera edo onartzera lan batzuk gurpilak egitea edo armak fabrikatzea, ez? Beste batzuk baino balio sozial eta ekonomiko asko handiagoa daukatela, ez? Izan daitezkenak, residentzietan, ez? Pertsonak zaintzen lan egitea edo eskailera garbitzea, berdin dit. Orduan, hori, emakume hori, ez? Oro har esleitzen zaizkigun lan horiek. De hecho, negoziazio kolektiboan ere bai, askotan sektore feminizatuetan salatzen den zerbait da, enplegu horietan ere bai, ez? Nolabait, ez direla ez da lan bezala aitortuak, hau da, bigarren mailako lan bezala, ez? Igual kokatzen direla, eta orduan, hurrengo grafiko batean, sin más, datu konkretu bat botatzeagatik ere bai, ez? 2023an egin genuen ikerketa bat soldata arrakalaren konparatuta, ez? Nagusiki maskulinizatutako sektoreen eta nagusiki feminizatutako sektoreen hitzarmenen artean eta kategoria berean. Hau da, adibidez, garbiketako, ez? Kale garbiketa eta aretoetako garbiketaren konparatiba da, eta ikusten zen nola kasu konkretu honetan lan praktikamente berdina egiteagatik 40% altuagoa zela, ez? Kale garbiketako peoi arruntaren soldata, ez? Orduan, kasu honetan oso adierazgarria da, ez? Nork egiten duenaren arabera. Eta beste ideia bat bukatzen joateko, are gehiago, ez? Kontutan hartu behar dugula soldata arrakalaren inguruan ari garenean, enpleguak, soldata arrakala kalkulatzerako orduan bakarrik enpleguak kontutan hartzen direla, ez? Eta ez lan guztiak eta ekonomia feministatik, ez? Bizitata kapitala paradigma horretatik, zaintza lanak lan bezala ere rekonozituak, ez? Izate aldarrikatzen dugun honetan, soldata arrakala kalkulatzerako orduan ere ez algenituzke kontutan hartu behar, ez? Lan guzti hauek mailako arrakala sortuko litzateke hor, ez? Pixkat hortik. Eta, galderari pixkat erantzuten ere, lanbide-arteko gutxieneko soldatak, ze onura ekarriko lituzken, zen galdera nagusia, alde batetik, gutxieneko soldata propioak onurak ekarriko lituzkela noski, enplegu prekarizatuenak okupatzen dituzten, langile klaseko emakumeei, bizi baldintzak hobetzeko neurri ezinbesteko bat da. Ikusi besterik ez dago, SMI-aren azpitik, hau ez dut grafiko batean ekarri, baina uste dut guztiok daukagula buruan, oso grafikoa den zerbait dela, SMI-aren azpitik kokatzen diren sektoreetako, lan egiten duten, garbiketan, merkataritzan, telemarketingen, etxeko langile bezala edo akademietako, langile guztiei, nola eragingo liokeen. Baina, esaten dugunean soldata arrakala egiturazkoa dela, argi izan behar dugula ere bai, beste neurri batzuk ere behar direla, arrakala honekin amaitzeko eta sexuaren araberako lan, enplegu, lan guztien, birbalorazio bat eta banaketa kuestionatzea ere beharko genukeela, bitartean hitzarmen kolektiboetan ere bai, lanpostuen balorazio feministak sartzea, publikoa indartzea, zaintza sistema publikoa garatzea eta bar. Eta azkenik bukatu nahiko nuke esaten ere bai, onurak ekarriko lituzkeenaz gain, badela ere bai, edo guk ulertzen dugula, badagoela zor patriarkal bat ere bai, emakumeekin, zaintza eta bizitzaren sostengurako, beharrezkoak diren, lan guzti horiek emakumeen gain geratu dira, historikoki, eta sistemak eta jendarteak etekina atera du horretatik, eta orduan ez da bakarrik, aukera dagoela eta beharra dagoela, baizik eta zor bat dagoela ere bai.
Orainik bakarrik modut, hau, bale? Ez etorri inor laguntzea, jarriko dut PowerPointan bakarrik, Bai, nahi dut, apunte txiki bat, entzuten da? Bai, ontxe konturatu naz, ez dutela iturria jarri, baina ineren soldata egiturari buruzko inkestatik urtetzen die, bai hause, bai urrengo diapositiban agertuko dan grafikoa. Bueno, sexu genero arrakalaren ikuspuntutik, lanbide arteko gutxieneko soldataren igoerak onurak dakartza emakume klasean eta bereziki emakume migratu klasean. Azken hamarkadetan emakumeak lan merkatuan sartu gara, 80. hamarkadan 30% izatetik gaur egun ia 40% izatera pasa gara, baina parte hartze hau danok dakigun bezala ez da gizonezkoen baldintza berdinatan eman. Emakumeok arrakala ugari jasan behar ditugu, bai soldatapeko lan merkatuan, bai lan merkatu honetatik kanpo, askotan aipatzen den soldata arrakalaz gain, pentsiotan, partzialtasun tasetan, etxeko lanetan eta zaintza lanetan, ere jasan behar ditugu besteak beste. Orduan, 5 minutu hauetan nire asmoa labur-labur arrakala hauen inguruan datu batzuk botatzia da, eta ondoren hainbestetan aipatzen ez dan arrakala baten inguruan hitz egitea. Hain zuzen, hitzarmen kolektiboetan ematen denaz. Izan ere, lanbide arteko gutxieneko soldatarekin modu zuzenean lotuta dau. Orduan, lehenik eta behin, partzialtasun tasari dagokionez. EAeko emakumeen tasa gizonezkoena baino 3 aldiz handiagoa da. Eta partzialtasun hau bereziki sektore feminizatuetan eta sozialki gutxien baloratutako horietan ematen da. Partzialtasun hau ez da borondatezkoa inposatutakoa baizik. Segregazio horizontalari erreparatzen badiogu, Eusko Jaurlaritzak oindala oso gutxi 2024an finantziatutako ikerketa baten arabera, langileen erdiak baino gehiagok lan aldatu beharko luke lan merkatuan genero banaketa orekatu bat lortzeko. Honek guztiak eragin zuzena du soldatetan, diru sarreratan ematen diren arrakalak aztertzen baditzugu, emakume eta gizonen arteko arrakala ia 5.800 eurora iristen da EAen eta ia 6.000 eurora Nafarroan, hemen atzeko grafikoan ikusten duzuen bezala. Eta arrakala hau 16.000 eta 17.000 eurora igotzen da Nafarroan eta EAen urrenez urren, bertan jaiotako gizon baten urteko bataz besteko soldata, beste herrialde batetik etorritako emakume baten soldatarekin alderatzen badugu. Errepikatzen dute, 16.000 eta 17.000 euro. Eta zentzu hontan, Silvia Federitxik esate zauen bezala, soldata ez da diru kopuru jakin bat, gizartea antolatzeko modu bat da. Eta grafiko honetan argi ikusten da, antolaketa horretan nork irabazten dauen eta nork galtzen dauen. Datu asko agertzen di eta igual hola ez da bisualena, baina goian gizonak dare eta behian emakume migratuak. Egoera honek, zuzeneko eragina du pentsiotan, gizonezkoen 184ak erretirogatiko pentsioa jasotzen dauen bitartean, 100 hau 59ra jaisten da emakumeen artean. Horrez gain, emakumeen 159ak 700 eurotik beherako erretiro pentsioa jasotzen du. Honek zesan nahi dau, emakumeen erdia baino gehiagok pobreziaren atalasean dagoela. Guzti hau gutxi balitz, hasieran komentatu bezala, hitzarmen kolektiboetan ere arrakalak ematen die. EAeko lan harremanen kontseiluaren arabera, erkidegoan langileen 8%, 50.000 langile inguru, ez ditu lan baldintzak araututa negoziazio kolektiboko akordioen bitartez. Ondorioz, langile hauek lanbide arteko gutxieneko soldata hau jasotzen dute. Horietako gehienak emakumeak die, zerbitzuetako edo osasun sektoreetako langileak, eta 27.000, erdia baino gehiago, etxeko langileak die. Gehienak, akigun bezala, emakume migratuak. Lanaren nazioarteko erakundeak adierazten dauen bezala, negoziazio kolektiboa oinarrizko eskubide bat izatiaz gain, bidezko soldata eta lan baldintzen alde borrokatzeko tresna bat da. Horretaz gain, berdintasunian aurrera egiteko funtsezko baliabide bat ere bada. Orduan, ze gertatzen da negoziatzeko aukerarik ez duten langile hauekin? Lan baldintzak eta soldatako betzeko aukerarik gabe gelditzen diela. Eta honen eragina praktikan zein da? Emakume askorentzako lanbide arteko gutxieneko soldata hau minimo bat izan biharrian, sabai bat bihurtzen dela.
Orduan, zentzu hontan eta honekin bukatzeko, lanbide arteko gutxieneko soldata igotzia, nolabait negoziatzeko aukerarik ez duten langile horien lan baldintzak hobetzea da, bereziki esan bezala, sektore feminizatu eta sozialki gutxien baloratutako sektoreetan, eta azkenian bizi baldintza materialak hobetzeko beste modu bat da. Ez da bakarra, baina sektore, pertsona horietara iristeko modu bat da.